Gregor, ilunabarrer arte, etzen esnatu bere loaldi astun zorabiagarritik. Enbarazu egin espaliote ere, laster esnatuko zen, nahiko lo eginda eta atseden hartuta sentitzen baitzen, baina urrats bizkor batzuek eta sarrerara zeramanatea kontuz istearen hotsak esnatu zutela iruditu zitzaio. Tranbia elektrikoaren distira zurbilak ageri zirenan hemenka gelako zabaian, eta altzarien goiko aldean. Baina behan, Gregor zegoen lekuan, ilun zegoen. Astiro bultzatu zuen bere gorputza aterantz, antenekin baldar, astaka, haiek nola erabili ikasten hasita. Ze gertatu ote zen ikusteko. Ezkerralde osoak, orbain luze tenkatu bat zirudien, eta bi zango hilaren gainean errenka joan beharra zeukan. Gainera, zangoetako batean, zauri larri bat zeukan goizteko gertaerak ezkero. Kasik, miraria zen bakarra zauritzea, eta bizigabe zihoan narrasean. Ate ondoan ohartu zen, zek eraman zuen araño. Jateko zerbaiten usainak. Ez negozatuz betetako katilu bat zegoen bertan, ogizuriaren zopatikiekin. Gutxigatik ez zuen posez barregin, goizean baino are gosetuago baitzegoen, eta ia begiak estaltzeraino murgildu zuen burua esnetan. Baina laster egin zion buruari atzera. Atsekabeturik. Ezkerralde minberak jateko lana zaitzeaz gain, gorputz guztiarekin arnaska jardunda bakarrik jan zezakeen, esnea bat ere gustatu ez, bere edari kutuna, arrebak bertan utzi bide ziona. Katilutik ia naskaz baztertu, eta gelaren erdiraino joan zen arrastan.